Zentzumenen aterpea, 2025. Aurten berriro ere Zibibox eta Iruñeko udalak Sanferminetako jaien barruan zentzumenen aterpea ekarriko dizuegu Kondestablera. Bertan, 5 zentzumenen bitartez esploratu, sentitu, erlaxatu eta gozatu ahal izango dugu. Informazio orokorra. Etorri zentzumenetan barne ibiltzera. Gune inklusiboa da. Bizipenezko, bereziki pentsatua, lasaitasunezkoa eta gozamenezko aterpe bat behar duen jendearentzat. Soinu intentsitate apalekoa, giro pausatukoa. Kolorez beteriko lekua, zentzumenen bidez pausaldia egiteko eta proposamen, espazio eta material egokituak bizitzeko, eta bereziki pentsatua zentzumen guztien bitartez gozatzeko. Jende guztiari zuzendua, eta leku irekia eta irisgarri ere bada desgaitasuna duten pertsonentzat. Elkarlanean, Zerminekin, haurreskolekin eta traza espazio kreatiborekin. Kondestable Zibiboxa, 2025ko uztailaren 8tik 13ra. Ordutegia, 12etatik ordu biak arte. 5 tardietatik 8ak eta erdietara. Erabilera arauak. 2025ko zentzumenen aterpean sartu baino lehen, garrantzitsua da hauxe jakin dezazula. Lekua zaindu beharra dago eta ongi tratatu hemen gauden pertsonak. Leku aproposa da pausatzeko, bai eta geure burua erregulatu eta lasaitzeko ere. Desgaitasuna dutenek dute lehentasuna lekua erabiltzeko. Materialak eta lekua erabil ditzakezu. Zure adina edo egoera edozein izanik ere. Hemen ez dugu inor epaitzen. Gozatzeko tokia da, materialak pertsona bakoitzaren erritmoaren arabera probatzeko. Haurrek beti egon behar dute erreferentziazko heldu batek lagundurik. Badago behar bezala prestaturik dagoen jendea. Haiei galdetzeko eta laguntza eskatzeko. Laguntzarik behar baduzu. Ez da zilegi jatea eta edatea. 20 minututik 20 minutura txandatuko gara. Jende guztiak parte hartzeko eta leku hau gozatzeko aukera izan dezan. Gune bakoitzeko informazioa. Behin Kondestableko patioko erdialdean hainbat pertsonak lantegi komunitario baten kolas bidez eraikitzen lagundu zuten instalazioaz gozatu ahal izango dugu. Erdiko instalazioa inguratuz. Bertan dauden 3 espazioak arakatu ahal izango ditugu. Ukitu, kontaktatu, usaindu, usnatu eta ahoztatu. Hitzez jolastu. Espazioan aurrera eginez, areto gotikoaren barruan begiratu. Ikusi espazioan gozatzeko aukera izango dugu. Eta azkenik bodega barruan entzun. Pausatu gunea aurkituko dugu. Ukitu, kontaktatu. Aurten papera modu askotan izanen dugu gurekin. Entzun, ikusi, usaindu eta ukitu ere eginen baitigu. Kolas arte teknika bat da. Kolas hitzak frantsesetik dator eta itsatsi esan nahi du. Kolas egitea zatiak elkartzea da, artelan bat egiteko. Margolan bat egiteko, adibidez. Hainbat iturritako zatiak hartu eta nahi bezala konbinatuko ditugu, forma edo esanai berria emateko.
Beraz, zure margolana sortzera gonbidatzen zaitugu. Honako material hauek erabiliz: paper gogorra, paper biguina, zinta. Sorkuntza librea da, hau da, nahi duzuna egin dezakezu. Eragiozu zure irudimenari. Eskuz edo guraizeekin moztu eta zatiak itsasgarriarekin itsasi ditzakezu. Lana etxera eraman dezakezu edo, nahiago baduzu, utzi hementxe bertan, paisaia zintzilikatu honetako parte izateko. Usaindu, usnatu. Gune honetan hainbat pote dituzu apalategian. Jolasean ari zaitezke, poteetan zer usain dagoen asmatzeko. Begiak zabalik edo itxita, zuk nahiago bezala. Erabili zure usaimena eta pentsatu. Zer da? Zer usaindu? Zer ekartzen dizu gogora? Nora bidaiarazten zaitu? Gero, olerki, marrazki edo idazki bat uztera gonbidatzen zaitugu. Zer sentsazio bizi izan dituzun kontatzeko. Aho gozatu, hitzez jolastu. Mundu bat bete irudi, zu zaporetara eramateko. Hitzek, irudiek, errezetek eta zapore guztiek aho gozatuko zaituzte. Janari errezetak asma ditzakezu eta zaporera eramaten zaituzten formak ikusi eta marraztu. Begiratu, ikusi. Aurten gune berri bat izanen dugu ikusmenerako. Honats jolasa, begiratu guneari, koloretan, argietan eta itzaletan arreta jarrita. Sarreran, 2 proiektzio aurkituko dituzu. Biak ere zeharkatu ditzakezu eta haiekin jolastu. Itzalak egiten dituzte eta, era berean, zure arropari kolorea ematen diote. Aulkiak ere badaude. Gogoa baduzu, bertan gelditu, ikusi, begiratu eta gozatu. Utzi zure gogoa ikusizko sentsazioen mendean. Bigarren zatian, jolasgune bat dago. Jar zaitez han eta zure begiek ikusten dutenaz gozatuko duzu. Era berean, nahi bezalako formak sor ditzakezu. Koloretako xingolak erabiliz eta gunean proiektaturiko itzalen bidez. Entzun, pausatu. Beretasun eta entzute gunea da. Hemen zure bihotza entzunen duzu isilean edo giro musikaren batekin mugituko zara. Oihalek eta argiek biltzen zaituzte. Aritu jolasean, bildu, estali edo estalgabetu zaitez eta aurkitu beretasuna giru gozo honetan.